Bueno, kaixo, garazi naiz eta, esango diazute eta zertik ganatzea da orain kaskoakin, bizikletakoa. Bizikleta zetorri naiz gaur, Donostira. Eta, te guzti egiten du, eta gainea, ez dite guzti eman, porque tiene visera incorporado. Gaurko bideoan niri buruz hitz egingo dugu. 30 gauz. Bat, nire izen abizenak. Garazi, Pagola, Imar. 2, 23 urte ditut. 3, erreterikoa naiz. Nire ama bezala. 4, mutil laguna daukat. Nire mutil lagunakin daramat 2 urte eta 7 hilabete. Badela denbora. 5, pelukeria ikasten nahi naiz. 2. kursoan nabil. 6, nire kolore favoritoa berdea da. 7, nire animalirik gogokoena da katua, baina etxean edukitzeko txakurra nahiago dut konpaini gehiago egiten duzutelako. 8, akiri gogokoena da gazta. Es como una droga para mí, sin que eso no puedo vivir. 9, nire edadirik gogokoena guarana da. 10, barrezki bizunenetan dia bereziki 2 gustatzen zaizkidanak, bada bere biziko espioiak eta bestea Dorrimiren magia. 11, nire programarik gogokoena da Guta-gutarrak, baina orain nola ezagun Guta-gutarrak. Guta-gutarrak high school ez bat ere gustatzen, orduan interneten ikusten dut Laura. Latinoameriketan bakarrikan ikusten da, baina ni internetez ikusten dut. 12, nire pelikulaerikan gogokoena nola ez 8 apellidos vascos. Nik ere ditut 8 abizen guztiak euskeraz. Ez ditut esango zertikan batzuk oso luzea diarako. Eta nola asko gustatu zaidan pelikula hori, ikusi dut 5 aldiz zinean. Eta etxean 2 aldiz ere bai. 13, nire seriarikan gogokoena da La que se avecina, baina oraindik ez da hasi. Eta orduan ikusten dut eskama kentzen. 14, nire astegunikan onena da Larunbata. Zergatikan nire mutila etortzen da eta nire etxean gelditzen da lotan. 15, kirola nahi ez asko gustatzen, baino entzuten dut futbola, baino telebistan ikustekotan ikusten dut patinaje artístico, patinaje sobre el hielo, esaten dela. 16, zumba dantzatzen dut, zuek badakizute, dantzatzen dutela zumba, zertikan bide guztietan ateratzen naiz dantzatzen. Yo me entiendo a ti como bailas así, con ese movimiento me hipnotizas. Me voy acercando hacia ti y te digo sobre el oído, escúchame mami, yo te estoy queriendo, siento algo por dentro, y siento algo por dentro, me muero por llevarte como tú te llamas, yo no sé. Amazazpi. Niri gustatzen zaidan lekua da Loiola. Donostiko Loiola ez, Azkoiti eta Azpeiti artean dagoen herri txiki bat da Loiola. Eta oso ezaguna da Loiolako basilika. Zergatikan? San Ignacio Loiolaren etxea hor barruan dagoelako. 18.
Hemezortzi, nire abeslaririk gogokoena da Jennifer Lopez. 19, niri gustatu zaidan taldea da Encore. Encore taldeko bihotz ezkutua. Oso polita da. 20, aktorerikan gogokoena, nire aktorerikan gogokoena da Dani Rovira. De 8 apellidosen egin du lan. 8 apellidos catalanes ere bai. Komedia Club de la Comedia ere bai. Eta ere bai atea izan da Bebe. Dago bat, asko gustatzen zaitela, bere monologo bat oso ona dela. Hemen azpian jarriko dizuet elbidea bideo horrena. Oso ikusi baldezuta zetik oso graziosoa da. 21. Bueno, arroza eta arraina ez zaizkit bat ere gustatzen. 22. Ez zait ardoa bat ere gustatzen. Ardo txuria bai, baina gorria eta beltza ez. 23. Mendia gehiago gustatzen zait hondartza baino. Edo bestela, piztina. 24. Bizikletan ibiltzen naiz gaur bezala. Asko nekatzen du, baina, bueno, así hago ejercicio y así bajo de peso y la enfermera se va a poner contenta. 25. Bueno, euria ez zait bat ere gustatzen. 26. Nire lehenengo mutilaguna, 17 urtekin izan nuen lehenengo mutilaguna ikastolan. 27. Lagunekin gustoko dut ateratzea larunbat gauetan. 28. Aurrak gustatzen zaizkit, pero solamente por un rato, 30. Bueno, bukatzeko esango dut ez zait bat ere gustatzen ikastea. Bukatu dugu, eta gaur ez dago labatzako zozketa. Ez zaitezte alduratu, zaratik hurrengo astean bai egongo dela labatzaren zozketa. Bueno, hurrengo astera arte. Aio!